Bueno, hemen gare Madriden, gaur inde epaiketan bigarren zatia, gaur nahi tokauza deklaratzea, hasi nahiz euskaraz deklaratzen, baina bueno, hige esan gehi egire etze egin euskaraz, da orduan, erreaz deklaratzen bukau dugu, eta bueno, nahi konbo junda, arpixo atin dugu, eta orokorren hemen oso guztu gara, aurrekon, asoen un apoio egin, da aurrea, bihar behizan izagun ez aldo egin. Venga, ondo segi, aio. Galera, xumai taberna zertako dituk? Arda dateko.